Elizaren baitako erakundeak are ezagutzeko gure gotzaina egiten ari den bisiten artean, Elizbarrutiko Karitaseko teknikariekin bildu zen. Hau da, ekintza sozialeko erakundeetan egiten den lan zabalaren nondik norakoa bertatik bertara ezagutzeko. Ez dira bilera gutxi izan gotzainak jakiminez erakunde bat baino gehiagorekin egin dituenak. Ferrandoren hitzetan oso interesgarriak izan dira, guztiak. Laikoen gotzain ordezkaritzak antolatuta, laikoen 3. erretiroa ospatu zen Loiolako Gogartetxean Azpeitia. Cristobal Jimenez Ariza apaiz jesuitaren laguntza eta gidaritzapean ospatu zen erretiroa. Bere hitzekin, bakarkako otoitzuneak eta taldekako lanak gidatu zituen. Isiltasun giroak, anei arteko parte hartzeak, otoitzeguna area berastu zuten. Datorren ekainaren 23-tik 29 Donostiako Elizbarrutiak talde ezberdinekin batera antolatuko dituen hiriko udalekuak martxan jartzeko parte hartuko duten eskamutilen gurasoekin bilera ospatu zen seminarioan. 6 egunetan zehar udalekuan parte hartuko duten lehen hezkuntzako gazten gurasoak hiriko udalekuaren xehetasun guztiak jakin zituzten. Badatoz Elizbarrutiko hiriko udalekuak.